Ni Arnaldo Otegi naiz, uste dut herri honetan aski ezaguna. Elgoibarren jaioa, 1948an, frankismo garaian beraz. Eta nire bizitza osoan herri honekin lotura oso handia izan dut. Herri honekiko nera txikimendu osoa dakat. Eta uste dut herri honek merezi duela etorkizun askoz oparoago bat. Eta nire bizitza osoa izan da borroka bat, herri honen aldeko borroka bat, herri honen aldeko lan bat. Nik uste dut aukera ezberdinak daudela momentu honetan panorama elektoral politikoan. Nik uste dut hiru eskaintza egon daitezkela momentu honetan. Ez? Eskaintza bat izan daiteke gauzak bere horretan uztea eta beraz gauzak ez aldatzea. Bigarren eskaintza osasi eskaintza bat ere egon daiteke esanez nolabait ere gauza irrealak planteatu egiten dituena, hau da, nunbait herri honen etorkizuna printzipio sendorik gabe antolatu nahi duna, eta badago hirugarren bat, eta da alde batetik herri honi egia esaten diona, herri honekiko zintzotasuna planteatzen duena, eta herri honi esaten diona argita garbi berma bat behar duela herri honek etorkizunean bere askatasun nazionala lortzeko, baina baita ere gizarte ero jendarte asko ze justuago bat egiteko. Eta hori lanean hasten dela, akordiakin egiten dela, borrokarekin egiten dela, antolakuntzarekin egiten dela, eta hori EH Bildu da. Eta beraz, hemen dagoen berma bakarra askatasunerako eta berdintasunerako EH Bildu da.